udaberri heldu da eta Etxebarriko udalak hainbat ekintza antolatu ditu. Horien artean euskarazko liburu eta disko azokaren 15. edizioa dugu. Maiatzaren 19an eta 20an udaletzeko plazan ospatuko da. Helburua, Etxebarritarrei egungo euskarazko eta euskal produkzioa erakutsi eta ezagutaraztea da. Bertan liburuak, aldizkariak, musika, multimedia materiala, jolasak eta bestelako produktuak salgai izango dira. Aipatzekoa da elkartasunaren aldeko apostua. Izan ere, Pasaportes para Siria ekimenean, Tengo mucha suerte izeneko umentzako ipuin sorta salgai jarriko da, non errefusiatu siriarren egoera erarakargarri eta arras batean azaltzen den. Bildutako dirua Atenaseko City Plaza hotelean dauden 400 errefusiatuak laguntzeko bideratuko da. Azoka ekimenaren ardatza bada ere, ekintza osagarriak burutuko dira. Esate baterako, Sustar Luze 2017 lehiaketaren finala, 5. edizioa, frontoian ospatu dena. Soinu Sustar Luze jatorria, nik uste 2003 urtean hasi izan, bueno, proiektu ba berez basan pues eskubaldeko euskara, ohiturak eta ondare kulturala pues berreskuratzea edo gutxienez pues ez galtzea, ez? Orduan bueno, 2003an sortuta pues herria jontziran batzen eta bueno, Etxebarrien idakidala 2006an proiektura igo egintzan eta handik aurrera bueno, atera izan dira pues zenbait liburu eska, zenbait material irakurtzeko, disketan, CD-etan, pues hori berreskuratzeko geure antzinako euskalki, ohiturak eta halako gaizak, ez? Eta bueno, Sustar Luze gero sortu zen uste 2011an jolas bezala eta ordu bueno, pues eskatu zitzaien, hobetu zitzaien ikastetxeei, pues euren ikaslegoarekin lantzeko eta ordun sortu zen joko interaktibo bat web orrian dagoela, gaina edonork parte hartu dezakena bere etxetik, sustarluze.com da web orria eta ordun argazu jolasteko aukera. Ordun ikastetxeekin egiten dena da urtez urtero egiten da finala. Ordun neurek ikasturtean ze algiretan landu egiten dituzte materialak, pues badira bertso materialak, hitz toponimikoak, leku bizenak, esamoldeak, argazkiak edo eta bueno, bakoitzak alkoetzen du maila bakoitzeko finalista bat eta bueno, aurten izan ditugu bai IES-eko, LDBH-eko ikaslegoa eta gukuntiega ikastetxeko, LH-eko ikaslegotik pues, 5., 6. mailako eta LDBH-eko lehenkotegoaren mailako bakoitzetik finalista multe bikote bat eta gaur dakagu hemen finala. Pues, egia esateko nik uste, ba, nik uste euskararekin dauzen gauza mantentzia zaila zaigula gehien bat ez bagera normalkuntzari buruzari. Jende guztia euskara gauzatzen denean euskara munduan beti etortzen zaigu burura euskara batua, euskara nolabait ere instituzionala edo akademikoa, baina egia da bueno, kalean, herrian eta Euskal Herriko puntu askotan pues, badagola ez horren normalizatua dauden, pues, maiti, zenbat esan molde, eta nik uste horiek mantentzia zaila dela, pues, gertzenen geroz eta kutetu gauz zelako ez lokari gazteleraz, baizik eta baita ere euskara normalizatu horretaz. Ikusten dute beti euskara gauza hizkuntza akademiko arloetan mugitzeko eta lan. Eta horrela ikusten dute be, euskara izan daitekela ludikoa eta joto pasatzeko. Ikasleen iritzia kontuan harturik asko gustatu zaie, eta oso pozik jaitsi dira ona, gero zelan ateratzen den, nahiko implikatu ikusi dut ikasleak, eta gustora egon direla, bai. Gauza berri bat izan da jentzen eta oso. Bai, denek hartu dute parte, beraz, bai, oso positibo. Nik animatuko nuke jendia etortzia, pues, jen bat, familia, zegati familia, bueno, geure hone asmo nagusiena, euskara sustatzea, euskara berreskuratzea edo badanez, pues, bueno, familia komentzikiak izan da, horiek izango direlako etorkizuneko euskararen lekuko hartu dutenak, ez? Orduan, eure ezagutarazteko, pues, zein da euskararekin lotuta dituzten aukera guztiak, irakurketa aldetik, musika aldetik, eta, bueno, lekukoa umiek hartu esaten, pues, familiak etortzea oso ondo dago. Beraz, larun batean Aire Zabalean disfrutatu nahi baduzue eta Bilbotik ez baduzue atera nahi, aukera bikaina duzue.